oraintxe abiatu da grabazioa eta berriro ere arratsalde on eta ongi etorriak. Ari gara komentatzen Jose Azurmendiren liburu oraindik bere izaera Xabierrek laburbildu digu. Xabierrek testu osoa txukundu du eta editatu du, eta horregatik ziurazki hemen gaudenon artean zuk daukazu liburuaren liburu guztia buruan, ezta? Orduan, galdera da, hemen azalean ikusten dugu ari bat, baina aria ez dago oso zuzena, ezta? Da, oso korapilatuta dagoen ari puska bat, ezta? Ez dakit hau nahita egina dago diseinuan, baina Josek kontatzen digun historia hau, historia horretan, Euskal Herriari buruzko historia horretan, Euskal Kulturari buruzko historia horretan, zer funtzioa betetzen du pentsamenduak? Da, ari guzti horiek lotzen duen zerbait, edo alderantziz ari guztiak elkarri deslotzen edo disolbatzen duen, zer da pentsamendua zure ustez historia honetan, ezta? Mailua, Nietzschek esan zuen bezala, ezta? Edo jostuna, ezta? Beste metafora bat erabiltzearren. Ez da erraza erantzuten, Euskal Herriaren historia bera, hemen hartzen duguna, ezta? Liburuan hartzen duena Josek, ezta? 5. mendetik erdi aro modernoa, ilustrazioa, 19. mendea, 4 atal nagusi horiek izango lirateke liburuan horrela egituratzen da. Historia hautsi bat da. Euskal Herriaren historia hautsi bat da, eta Josek ere hainbat aldiz azpimarratu du hori, ezta? Eta orduan, pentsamenduaren historia bera ere, historia hautsia da baita ere, ezta? Eta batetik ikusten da, Espainiako, Frantziako eta oro har Europa edo mendebaldeko tradizioekin eta bat egiten duen garapen bat badagoela, eta batzuetan gainera protagonismo handiarekin. Pentsamendu erlijiosoan eta teologian adibidez, hor Ignacio Loyolako adibidez, edo jansenismoaren heretikoen, zentziranen ekarmena hori Euskal Herriaren mugak gainditu dituen autoreak badaude, baina beste askotan berriz, pixkat pentsamendu subsidiarioa izan da, ezta? Historia utzi horrekin, mailu eta ari edo jost metaforoiekin ez dakit nola horretako nuken, baina hor hautzia, historia utzi bat badago, eta pentsamendu utzi bat ere bai, eta pentsamendua hautzia izateaz gain, batez dagoena da, pentsamenduaren historia utzi bat dago. Alegia, orain arte, Joseren obra hau arte, sistematikoki ez da inoiz Euskal Herriko pentsamendua Euskal Herrian aztertu. Eta, behintzat bada lehen saio bat, eta nik uste orain tokatzen dena dela, hain zuzen, detailetara joatea. Liburuan aipatzen diren eta ematen diren pistak, hor detailetara joatea. Badakit ez dizudala oso zuzen erantzun, baina, Eskerrik asko, gainera hori besteok ez dakizue, baina galdera hau ez zegoen prestatuta, eta hemen gaia jarrita ari gara saioa egiten. Lagun batzuk ari dira batzen, ongi etorria hauei ere. Eta orain Loreari hitza eman nahiko nioke, Lorea Agirreri, Jakinen zuzendaria.
Eta liburuaren ingurua fokopean jarri nahiko nuke, ezta? Krisi honek, azken hilabete hauek, pasa duzue liburu hau labean, baina suposatzen dut ez dela erraxa izan, ezta? Ze eragin izan duen krisialdiak jakinen funtzionamenduan eta oro har zure ikuspegitik euskal kultur sisteman, delako horretan, ezta? Bueno, arratsaldean guztioi eta eskerrik asko Antonio eta EHUri hau antolatzeagatik topaketa. Zer eragin izan duen ez da distopia honek edo espero ez genuen edo ikusi nahi ez genuen edo etor zitegen honek zer eragin izan duen euskal kulturan, ez da erresa esaten. Jakinen zer eragin izan duen adibidez, ez? Jakinen hainbat proiektu gelditu egin dira, batzuk batu esterorita, beste batzuk atzeratu dira, eguneroko lan martxan nolabait eragin bat izan da. Momentuan da pixka bat nola jokatu inzertidumbrearekin, ez da? Eta nik uste dut oraintxe inzertidumbre garai batean gaudela, baina ezin asmatuaz honek ze ondorio izango dituen, ez da? Bai kulturaren eremuan edo bai hizkuntzarenean adibidez, ez? Ikusi da eta aditu desberdinek bakoitza bere eremutik edo nolabait hasi gara entzuten halako bilduma lanak edo, ez? Halako diagnosi txikiak ze gertatu da, ezta? Eta adibidez, aipatu izan da esate batera hezkuntza sistema bertan bera geratzeak edo eta online sistemarekin nola edo hala, bai? Tirrikitarraka sistema bera mantendu edo gazteak eta gaurrak eta hezkuntzaren sarean mantentze horrek nolabait, adibidez, euskararen erabilerarik kalte handiak egin dizkiola, datu soziolinguistikoek esate duten bezala, 3 familietatik bitan ez da euskara etxeko hizkuntza eta beraz ume horiek edo gazte horiek hizkuntzarekin zuten lotura neurri handi batean hezkuntza sistemaren bitartez, eskolaren bitartez, ikastolaren bitartez bermatzen zen, ez? Orduan hor, ohartzen gara eremu batzuk zeinen garrantzitsu diren, ezta? Normalizazio prozesu batean dagoen hizkuntza eta kultura baten nolabait bizi berritzea, sozializazioa, transmisioa eta guzti hori egiteko. Baita ere aipatu da, adibidez, orain nolabait konsumo kulturala informazioarena, harremanena ere bai, ezta? Modu digitalean egiten dugun honetan, oraintxe garen bezala, euskararen eraginpean, adin tramoen arabera, badira digitalidade mundu horretan, esan behar dena parentesi moduan, erabat mundu erreala dela, gaur egun segurazki horrelako banaketak egitea ez daka zentzu handik, ez denok bizi gara, sarean harremantzen gara, haserretzen gara, aurrez aurre adinak hasi, ez da? Baina bada, hortik datorren jario kultural, pentsamendua edo hizkuntzarena, ez dela euskararen eremu bat adintarte batzuetan, ez guztietan, ez? Beste puntuan niretzako interesgarria ere, adibidez, euskal hedabideek garai honetan, pandemia garai honetan, 2 hilabete terdi edo hauetan, sarean erabilera datuak kasi bikoiztu egin ditu, adibidez, bai? Medio diferenteek, Eta hori ere oso esanguratsua da, bai? Eta hor, hipotesi eta irakurketa diferenteak dagoeneko bota dira, ez? Besteak beste, hipotesi bat izan liteke, eta, botatzen dute benetan polita delako, ez? Eta da, pentsatzea, euskerazko medioek, esate batera, informazioaren tratamentuan eta, balako fidagarritasun bat, edo seriotasun bat, edo zerbait aitortzen zaiela, alde batetik, izan liteke. Ez du esan nahi beste hizkuntzetan ez denik hori gertatzen, baina behar bada, euskararen berezko ezaugarriak nolakotasunak edo bere zaurgarritasunak eta bere ahuldadeak ezagutzetik lan hori egitek ematen dizu gauzak egiteko modu bat. Ez ala beharrez, baina eman lezake eta agian kasu batzuetan hori ere
gertatu da. Beste alde batetik, gertatu da kulturaren mundua, kulturgintzaren mundua esango nuke. Nik uste dut, kultura eta kulturgintza, pixka bat ulertzeko zertaz ari garen bereiztea ere komenigarria dela, ezta? Kulturgintza izango dugu dela pixka bat sormenaren edo baita ere pentsamendua sartuta, baina sormenaren eta sortzaileen inguruan dauden bitartekari, guzti horien mundu hori, nik uste dut kulturgintzaren mundua, euskarazko kulturgintzaren munduak, mundu digital honetan, segurazki, agerpen handi bat izan du. Agian, ausartzen naiz esaten, denbora epe motz honetan, beste inoiz baino gehiago. Horre kanal diferenteak sortu direlako, batzuetan edabidei lotuak, bestetan herri ekimenei lotuak, bestetan sortzaileek eurek, beraien plataformetatik, orduan, uste dut, neurri batean gazi, agian irentsi ezinezko halako eskaintza kultural bat ere egon dela, ez? Anomalia bat, neurri batean, orain hainbeste ezagutzen ez genuena, ezta? Eta gaina sortzaileak oso aktibo gauzak egiten eta hori dena. Pentsamenduari zer ekarri ote dio, niretzako ez da errexago erantzuten, ez? Egia da, nik sartu ginean konfinamentuan pentsatu nuela euskal kulturan, edo ingurune batzuetan askotan esaten dugu, eta pentsatzen dut beste leku askotan ere, esaten dugula, beharko genuke urtebeteko geldialdi bat, produzitzen dugun guztia, gugeuk eta beste guztiek irakurri, entzun, gozatu, ikusi, zer dago, zer ez dago, pixka bat ordenatzeko eta behar bada orain Josek liburuan egin duen hori ez, baina pixkat holako mapa bat egiteko zertan ari gara, hauek besteak, zer esaten ari gara, nun daude korapiloak ez daude, ze ari gara errepikatzen etengabe gauza berriak, pixkat urtebete gelditu hori egiteko, ez? Eta orduan pandemiak edo konfinamentuak eduki du horretatik zerbait, ez? Eta nik uste dut berez, bere itxitasunean, bere etxetasunean, bere denbora ez produktibo eta espazio ez produktibo horretan sartu gaituztenean, ez dela leku txar bat pentsatzeko, ez da? Anekdota bezala kontatuko besterik gabe, nik lehenengo hilabetea pasa nuela Jose Azurmenderen Gandiagaren liburua irakurriz, eta, liburu zoragarri eta garrantzitsu bat, eta nik esan nula, ni eskerrak liburu hau etxean nuen, eta honekin pasa liteke pandemia bat eta bi, eta gainaz, kontuatzea edo ohartzea, edo zure buruari sinistaraztea aldatu egin hau liburu honek, ezta? Eta naiz eta, Gandiagaren azken egunak, eta heriotza, bizitza zentzua, guzti hori Josek bere maisutasun horrekin kontatzen duen, baina, bizigaren hontaz ari gara, ezta? Hor zeuden galderak edo erantzun asko ere hor zeuden, gure inguruan gertatzen ari ziren gauza, eta gertatzen ari diren gauza, antropologikoki gogorrak eta berriak ez dakit zer berri daun mundu honetan, baina gure mundutxo eroso eta mendebaldar honetan segurazki berriak edo gure belaunaldi edo guztionzat berriak, ez? Danok dakiguna, prekarizazioak, zaharretxetako kontuak, nolabait baita ere etxean sartu beharra, eskubideak greban edo, ez, ustea eta bete beharrez jositako mundu batean sartzea, eta, guzti horrek, ni uste zer pentsatzeko handia ematen duela, ez da. Nik pentsamenduaren bueltan, hau igual ez da galdera, ez, baina Joseren gandik agian ikasi dugun gauza bat, eta, hemen nik esate hau zuei, igual sobera dago, ez da, baina netzeko importantea da, saiatzea sortzen bai pentsamendua, bai kultura, bai sormena guretik, guretik. Eta uste dut hori dela ariketa interesgarria eta aldi berean ariketa zaila, Alegia, munduan gertatzen denaz eta gure inguruan daon pentsamendu ekintza guzti hori jaso eta nolabait gure galbaeti pasa eta guretzako baliagarri izango den zerbait sortu eta beste zentzuan ere bai. Guk bizi dugun hori, gure bizi esperientzia individuala eta kolektiboa eta herri bezala, hortik zer ikasten dugun eta hori nola ezkontzen dugun gure neurri batean edo geure tresnak edo geure izendegiak, geure hitzak erabiliz, nola ulertzen dugun eta ze ekarpen egiten digun gure buruari eta munduari, ez? Pixka bat,
pentsamendu propioa sortzearena. Bueno, hori da Josek egin duna, ezta? Eta uste dut hori dela, ariketa zaila eta aldi berean garrantzitsua, ez? Eta, bueno, pandemia giro honek uste dut, bueno, bere larritasun eta bere egoera gogor honen aurrean ere, ematen digula geuretik pentsatzeko eta ahal izanik, edo ahal izango bagenu gainaz, geuretik erantzun batzun lehen bidea edo lehen izpia marrazten hasteko edo mahai gainean jartzeko gutxienez eztabaidatzeko, sustraiko eztabaidak planteatzeko garaia da, segurazki, ez da. Eskerrik asko, Lorea. Kasualitatez edo, aurreko astean Iñaki Zabaletarekin hizketan nengoela, berak ere aipatu zidan konfinamendu garaia Joserekin eman duela, hain zuzen ere liburu honekin, Gandiagaren liburuarekin. Eta, baina ez zarete geldirik geratu, okerez banago, Usurbilen Laster egingo duzue pandemiari buruzko saio berezi bat, hibridoa izango dena. Hala, konfinamenduak ere irakatsi digun zerbait, ez da, online eta aurrez aurrekoa txertatuz. Eta erreminta kaxa zabaldu duzue, zuen webgunean. Ez gara geldi egon. Besteek ere ez, Mondragon Universitatea parteik izan zidan, eten eginda, nirea, entzuten didazue? Bai, orain bultatu da. Barkatu. Bai, gizu, hau ere gure azpiegituraren hauskortasuna dela, ezta? Momentu honetan unibertsitatean digitalizazioari buruzko eztabaida bete-betean gaude. Pandemiak ekarri digun beste ertz bat, ezta? Loreak aipatu duena, ezta? Eta Iñakiri hitza eman nahiko nioke, bera da Jose Azurmendi katedraren arduraduna. Eta, hemen bildu garenok, ez dakit, batzuk azkenekoz elkartu ginean joan zen abenduan Jose Azurmendi kongresuan, ezta? Hori izan zen belaunaldien karketa anitzeko jendea elkartu gara, eta bazen garaia, ezta? Berriro Iñakiri galdetu nion, nire esperientzia kongresu horretan, espero dut zuena ere izatea, oso atsegina izan zen, eta batez ez, somatu nuen halako goze bat, ezta? Halako gogoa, euskal kulturan, euskal pentsamenduan elkargune edukitzeko, ezta? Eta kongresuan nolabait hori bihurtu zen, ezta? Ez dakit, Iñaki, Jose Azurmendi katedra horretarako dago, zein da katedraren egoera, nola jo duen pandemiak, zeintzuk dira proiektuak. Iñaki? Eten egin zaigu, Iñaki bertan zaude? Bai, entzuten zait? Bai, orain bai. Bale, hasi ingo naiz, ezta? Arratsalde on guztioi, eta, eskerrik asko ere gonbidapenagatik. Begira, aurretik nik azpimarratuko nuke niretzat ideia importante bat dena, eta da, liburu honek Euskal Herriarekiko Joseren konpromisoa oso ondo islatzen duela. Adibide oso on bat da, bere trajektoria guztiarena, eta hori hasieratik esan nahi nuke. Nire hausnarketa txikia joango da galdera batekin lotuta, eta da, zergatik, zertarako da, edo izan daiteke garrantzitsua guretzat horrelako liburu bat. Eta hau esan da, heltzen diot oraintxe bertan Antoniok galdetu didan kontuari, eta da, Jose Azurmendi katedraren inguruko kontua, ez?
Abia puntua badakigu zein den, Joseren obra. Askotan aipatzen ditugu, bere 40 piko liburuak, 500 artikuluak eta abar, baina agian hori baino gehiago azpimarratuko nuke, hor guztian islatzen den kalitatea. Ez da bakarrik 40-42 liburu idatzi dituela, baizik eta horietako bakoitza 2 eta 3 tesi doktoral bezalako izan daitezkeela. Benetan nazioarte mailako pentsalari baten obra dela esango nuke. Eta kasu honetan, esango nuke, gure nazioarte mailako pentsalari bat dela. Alegia, gurean errotuta eta gureari begira dagoena. Eta hori horrela zelako, edo horren kontzientzia genuelako, denboratxo bat bada, zerbait egin beharraren sentsazioa bazegoen. Bai jakinen aldetik eta baita ere unibertsitatean gabiltzanon aldetik. Gauzak hitz egin eta hitz egiten joan ziren, proiektua definitu zen, eta azkenean zorionez, Gipuzkoako Foru Aldundiak ere bat egin zuen proiektuarekin, eta horri esker, orain dela justu urte bat, uztailaren 5ean sinatu zen hitzarmena katedra proiektua martxan jartzeko. Helburua, ez dakit, xumea eta konplexua da aldi berean. Euskal pentsamenduaren kabi, aztegi, laborategi moduko bat martxan jartzea, eta ikerketaren esparru ezberdinei begiratzea. Bai gradu mailan, master mailan, doktorego mailan, eta horrez. Espero dugu katedra proiektu izatetik, pasako garela katedra utzi izatera, eta hori ere bada guretzako erronka bat. Hau esan da, azpimarratu nahi nuke liburu honek, bilduma honek, eta baita ere kongresuak suposatu duen elkarlana jakinen eta unibertsitatearen artean. Behin baino gehiagotan entzun dionik Joseri esanez, militante lana edo herriaren lana oinarrizkoa dela, zentrala dela, baina baita ere bere mugak dituela. Eta nolabait ere etorri behar duela instituzionalizazio maila bat edo instituzioak eta erakundeak ere sartu behar direla horrelako proiektuetan gauzak aurrera eraman nahi baldin badira. Eta hoxe da daukaguna, aipatu eta Aldundiaren konpromisoa, unibertsitatearen ere bai, eta kasu honetan jakin eta unibertsitatearen arteko elkarlana uste, bide horretatik dijoala. Eta hau esan da, etortzen zait gogora, Jose Azurmendik hainbeste aztertu eta ikertu duen kooperatibismoaren inguruko kontu guztia. Ez dakit berak erabiliko lukeen sinergia hitza, baina indarrak biltzearen asunto guzti hori, uste funtsezkoa dela baita ere, guretzat orain. Elkarlanaren lehen adibidea segurazki izan zen kongresua. Lehen Antoniok aipatu duen bezala, abenduan ospatu zena, Jose Azurmendi Euskal Pentsamenduaren ur-jauzia. Eta bai izan zela, guretzat oso esperientzia positiboa, polita, eta agian antolatzaileon aldetik hori horrela esatea ez dakit oso itxurosoa den, baina, arrakasta ere aipatuko nuke. Oso gustora geratu ginen eta sentsazio onarekin. Nolabaite behar bati erantzun geniolaren sentsazioarekin gelditu ginen. Gauzak ez dira bukatzen eta liburu bilduma hau ere horrekin lotuta ikusi behar da. Ze kontua ez da espektakulo batean geratzea, kongresu izan ziteken bezala, edo omenaldi bat egitea ere ez da kontua, hori ez bakarrik. Eta hor tortzen da ur-jauzia bilduma, liburu bilduma, nun nolabete pentsamendua eta hitza elkartzen direnez. Hitzak pentsamendu bihurtuz, pentsamenduak hitz bihurtuz, eta baita ere beti kontzientzia edukiz, bai hitz egitea, idaztea, bai hausnartzea, badela ere egitea, eta kasu honetan herria egitea. Hori azpimarratuko nuke. Liburura etorrita, lehenengo gauza, esango nuke, aurrera begira dagoen liburu bat dela. Badakit 5. mendean hasten dela, oso atzera jotzen duela Josek, baina atzera jotzen du aurrera joateko. Eta uste dut hori oso importantea dela. Eta topiko bat da, badakit, baina egia da ere bai. Ezinezkoa da etorkizun bat eraikitzea gure historia ezagutu gabe. Nora goazen, nondik gatozen, dena oso lotuta dago, eta hori da Josek egiten duena. Ez dago nostalgiarik hemen. Garenaren kontzientzia bat baizik ez. Eta, de hecho, gure katedraren izenburu osoa horixe da, Antoniok gogoratu duen bezala ez, pentsamendu garaikiderako Jose Azurmendi katedra proiektu. Pentsamendu garaikiderako. Noiz hasten da pentsamendu garaikidea? Ikusi, 5. mendean. Atzera joan behar dugu, baita ere oraingoa ulertzeko eta datorrena irudikatzeko. Nik esango nuke Jose liburu honen oinarrian badagoela funtsezko galdera bat. Eta da, zer da eta nork idazten du historia.
xehetasunetan sartu gabe, nahiko agerikoa da, historialariak erabakitzen duen neurri baten behintzat, zer eta nola kontatu. Eta gure kasuan, euskal kasuan, nahiko nabarmena da, gure historia, guri beste batzuk eraiki eta kontatu digutela. Eta hauxe da zuzen Josek nolabite, ez dakit, borrokatzen duena. Den aipatzen zuen Antoniok mailu edo jostun, pues alde batetik mailu eta bestetik jostun. Etorri edo ekarri zaigun edo eraiki izan zaigun historiaren mailu bezala, baina baita ere gure izango den historia baten jostun. Nik horrelako zerbait esango nuke kontu honetan. Azken finean, historia edo guk egiten dugu edo egin egiten digute. Eta hori da, Josek, behin liburu honetan eta beste askotan, azpimarratzen duen ideia importanteetako bat. Aipatu bezala, 500 autoretik gora aipatzen dira liburu honetan, hainbat eta hainbat ideia eta eskola eta abar, eta hor bildumaldetik ere berezko balio du liburuak. Baina nik azpimarratuko nuke hori dena enfokatzeko modua, edo horren enfokea, ikuspuntua, perspektiba. Josek garbi baldin badu zerbait da, Euskaldunen ikuspuntutik ikertu nahi duela historia. Euskal Herriaren ikuspuntutik, Euskal Nazioaren ikuspuntutik, eta abarretan. Hori da nik uste, garrantzitsuena. Bueno, eta askoz gehiago ere ez daukate esateko sarreratxo honetan, ez dakit ere Josek entzungo du nahu, baina, berez ere eskertu nahi nioke egindako lan guztia, eta baita ere liburu hau guri guzteagatik. Besterik ez. Eskerrik asko, Iñaki. Eskerrik asko baita ere, aipatzeagatik bilduma berriaren izena, Ur-jauzia. Ideia hori, irudi hori ere kongresuan egon zen. Uste dut Aritz Azurmendiri zor diogu justu ideia polit horretan Josek idatzian arreta jarri izana, baina benetan oso emankorra izan daiteken, ezta? Daramatzak uste dut hemen 37 lagun gaudela eta bada ordua zuei hitza emateko, ezta? Galderak edo komentarioak egiteko mesedez, behan dagoen eskutxoa sakatu eta txandak banatuko ditugu hemendik. Bitartean, ez dakit norbait animatuko den, nik lehenengo galdera prestatuta daukat, noski, eta agian zuei 60 botako nioke, ezta? Bale, Maialenek galdera bat egingo du, eta orduan nik nirea gordeko dut. Maialen, nahi duzunean. Maialen, piztu mikroa, mesedez. Zurea da hitza. Txatean, Ekaik galdetzen du liburua nola eskuratzen den. Salgai dago, Lorea? Bai, salgai dago, Gaur zer da, asteazkena, astelenean ja liburu dendeta banaketa hasi zen, orduan liburu dende nagusinetan dagoeneko egongo da, eta aste honetan zehar, iritsi beharreko toki guztietara iritsiko da. Datorren astelenean seguru leku guztietan egongo da salgai bai. Maialenek eskatu du hitza nahi duzunean, baina mikroa piztuta, mesedez. Bueno, bitartean nik botako dut nirea. Ur-jauziaren ideiarekin jarraitzeko, ezta? Oso polita, oso berdea, ezta? Oso, ez dakit, Bruce Lee, Be Water, my friend. Baina pixkat kritiko jarri nahiko nuke, ezta? Pixkat jostorratzarena eginez. Benetan, ari gara hori egiten, generoen arteko mugimendua egotea, ezta? Jose Kentseiluak idazten ditu, eta agian hortik beste batek ideia bat arrantzatzen du novela baterako, edo beste arte forma baterako, ezta? Baina ari gara transmedia tasun hori benetan egiten, hemen, arte
galdetu nahi nizuen, beretan hori egiten ari garen, ala ez, ezta? Ez ulertu, Antonio. Bai, Antonio, galdera ez dugu ulertu, Bai. Joan egin da konexioa edo. Bai, barkatu, galdera da, benetan urjauziaren bidea egiten ari garen ala ez. Euskal kulturan badago elkar polinizatze hori, pentsamendua, literatura, arte plastikoen arteko mugimendu hori, edo desideratu mutxa batean geratzen ari da. Nola jorratu dezakegu, nola egin dezakegun bide hori? Urjauziaren liburuan bertan aipatzen den urjauziaren bide hori. Badago beste esku bat altxata. Bai, Joseba? Galdera kurioso bat. Azken eguna Gandiagaren liburuan askotan hitz egiten du Jose Azurmendik mitoei buruz, mito eta arrazoia eta hala. Orduan, bosgarren mendetik hona, hor gertatuko zen Euskal Herrian erlijio kontutan mito aldaketa bat, gero mito zientifikoak etortzen, baina mito aldaketa bat, eta horretaz, mitoak ere izango ziren Euskal Pentsamenduaren parte bat, bosgarren mendetik aurrera, eta horretaz liburuan zer gauza kontatzen duen edo, dago edo zer. Guxe. Bueno, Joseba, esango dizut, kontatzen duela, Bai. Ni orain ez hasiko kontatzen, baina bosgarren mendetik hona, erlijioaren garapena, eztabaida teologikoak, ereksiak, inkisizioa, erreforma eta kontraerreforma, eta gero, legendismoa edo deitu dakiokena, 19. mendean bertan, ezta? Eta hain zuzen mito eta legenda, euskal mito eta legenden berreskurapena, eta horretaz nahi adina daukazu. Bien. Baina hori baino askoz gehiago ez dizut aurreratuko orain. Inigo? Bai, Inigo? Ezakit entzuten zidan. Bai, orain bai. Bai, orain bai. Ikusi ez? Ikusi ez. Oraingoz ez. Egatzen naiz, bista preliminar bideo jartzen du, baina ez dakit. Bueno, entzuten... Bai, entzuten dugu, Iñaki. Inigo. Aurrera, Inigo. Ba, ematen du ezetz. Inigo, bestela, txatean ere posible duzue galdera egitea, eta besteok irakurriko dugu. Bueno, ematen du Inigok ezin duela. Nire kamera itzali dut, konexio eskasagatik. Bale, eskerrik asko nire. Bai, orain bai, Inigo. Bai, behitu. A ber, hemengo, bueno, teknologiaren kontuak
gainditzen ditudan. Hori, eskerrik asko aurkezpen interesgarriengatik eta baita ere oso pozgarria liburua irakurtzeko aukera, izatea, baina hartu nahi nuen, Antonio, planteatu duzun zer da gurea, hasierako zita hori, Joseren zita horrekin hasi zarela, eta gero aipatu duzu, euskal pentsamendua zer den, ez? Eta galderetatik urrundu egiten gaituela nolabait Joseren liburuen izenburuak euskal pentsamendua beharrean, pentsamenduaren historia Euskal Herrian idatzi duelako, ez? Orduan, ea, beraz, gurea, ez, unibertsalarekin josteko aria eman nahi izan duzun, eta nola ulertu lotura hori, ez? Bai, Xavier, Iñaki, Lorea. Bai. Bueno, bai. Inigo filosofia irakaslea da eta notako galdera egin dizu, Bueno, zerbait komentatuko denik igual. Gure hori aipatzerakoan, azken finean, Azurmendik aldarrikatzen duena da, gurea eraiki beharra, nola bete esan da. Euskal pentsamendurik badagoen, bueno, ez dakit, modu batean bai, baina modu segurazki oso traketxean. Interferentzia askorekin ere bai. Azken finean, nik uste dut Josek egiten duen gonbidapena da, gurea eraikitzen joateko proposamen bat, nola bete esan da. Eta lotu nahi nuke hau lehen Antonio galdetu duenarekin, Urjauzeren inguruan, eta zerbetik egiten ari otekaren, eta abar, eta jakinak gauzak ere egiten ari garela, eta hor jarretuko dugu, seguro. Baina, bueno, zalantza txiki bat bai badaukat nik, aipatzen denean kulturgintza lehen ere Loreak aipatu duen bezala ez, ezote garen gu ere gehitxo erortzen espektakuluen munduan. Itxurako kultura batean eta ez hainbeste sakon eta poso moduan hor geldituko den zerbaitetan. Eta nik uste dut, Joseren ekarpena neurri handi batean, oinarri hori argitzea da. Hori da nik uste dut berak eskaintzen diguna. Bueno, gu ere izango gara guk egiten duguna gureaz. Baina, bueno, azken finean eginez eta eginez usatuko dugu gure nortasuna edo nahi dan bezala esan, ez? Bueno, horrelako zerbait, baina, bueno, bai espektakulo kontu horrekin, aipatuko nuke, esango nuke etorkizunari begira, nire kezkatxok ere badozka dela, ez? Gauzak egiten dira askotan edo gehiegi, notiziari begira eta flash moduan, baina, bueno, ez dakite pertinentea den, baina, bueno, horrela hautzeko dut. Bai, nola ez dakit Xaberrek zerbait gehitu nahi duen, baina tensio honek zerikusia du, Loreak aipatu duen barnetegirako deia horrekin, ezta? Krisialdiak nolabait gure barnera eta gure barnetik sortzera eramaten gaitu, baina aldi berean gauzak egitera eta tensio hori ez da erresa, ezta? Aktivismoa edo hiperaktibismoaren artea eta barnetegiaren artean, ezta? Xavier? Bai, bueno, erantzien nahi nuen galderaren arira gure horretaz edo euskal pentsamendu Euskal Herrian. Bueno, Josek ere horretaz ere asko bere gai garrantzitsuenetako bada, Eta ezin izan diote tentazioari utzi gaur etorri aurretik Joseren artikulu bat errepasatzea, banekielako horri buruz zerbait mamitsua esango zuela, eta zita bat aukeratu dut. Artikulua da Goethe, Literatura Nazional Unibertsala, jakinen argitaratu zuen 1989an. Artikulu benetan zoragarria, bere guztiak bezala. Eta momentu batean Josek, Josek kokatzen gaitu 18. mende bukaerako Alemanian, non alemana hizkuntza ez den hegemonikoa, kultura lorrean. Orduan frantsesa da hegemonikoa, eta orduan pizkunde aleman bat, alemaneraren pizkundea sortzen ari da, ezta? Testuinguru horretaz ari da Jose.
Eta Jose momentu batean esaten du, bueno, artikulu osoa da irakurtzekoa, baina bere hitzak dira. Komentarista politically correct guztiek erreberentziaz baieztatu ohi dutenez gure artean, Goethe ez da nazionalista, unibertsalista da. Ni ados. Baina unibertsalista txit energikoki alemana da, guztiz nazionala. Ez da inola ere euskaldun militante ez izatea signifikatzen duen unibertsalista hori. Eta bukatzen dugu Josek. Ez legoke gaizki, guk zilegi bagenu Goethe bezain nazionalak izatea, nazionalistatzat hartuak izan gabe. Nik uste paragrafo honetan, auzi honekin lotutako hainbat ertz iaia guztiak ikutzen dituela Josek. Eta hor, hegemonia kultural eta linguistikoen borroka, eta nork signifikatzen duen nazionalistatzat edo unibertsalistatzat, eta abar, ezta? Horixe nahi nuen, ekarpentxo hori nahi nuen, Joseren hitzetan. Lorea, ez dakite... Igual beste leku batik ez, baina zuk egin dezun galdera horri. Osea, urjauziaren, metafora politori benetan nola den, ezta? Bueno, nik idea batzuk edo botako nituzke, ez? Hola, pixka bat argian suelto. Horietako bada, nire intuizioa da, pentsamendua gure gizartean oroar, ez dela gauza estimatu bat. Edo pentsatzen jardutea denbora galtzearen pareko zerbait hartzen dugula oroar, ezta? Askoz gehiago uste dute baloratzen dugula ekintza indarra, naiz eta erabat ados nagoen Iñakirekin pentsatzea ekintza hutsa den, ezta? Eta hala beharrez, ezta? Baina gehiago baloratu izan ditugula ekintza indarra jardutea, egitea, lana eta pixka pentsamendua, ni uste dut ez garela kultura bat bereziki estimatzen duguna. Hori da nere intuizioa, behar bada esperientzia vitala edo irakurri ditako kontuak. Beste alde batetik kulturaren transmisioa azkenean, ez? Antonio, ari gara hitz egiten. Transmisio hori nola gertatzen den, ez? Euskal kulturaren transmisioa. Kasu honetan euskal kultura, euskal pentsamendua hizkuntzari lotua erabiliko dut, ez? Eta kasu horretan esango nuke normalizatu gabe dagoen hizkuntza batetan sortzen den pentsamendua, sortzen den kultura, agian esan dezakegula hizkuntza hori bera bezala normalizatu gabe dagoen kultura badela. Baita kultura hori sortzen duen komunitatearen barrura. Beziki horretara, ez? Gero kanpora beste bigarren urrats balitzake, ez? Barrura. Orduan, lehen Xabierrek historia hautsi aipatzen zuen, uste dut gaur egune errealitate hautsi batean gaudela. Eta transmisioa, hizkuntzarena bezala, kulturarena, pentsamenduarena, aurretik pentsatu dena, aurretik egin dena, une honetan egiten dena, etenez jositako bide badela, eta hizkuntza eta kultura hegemonikoak batzuk euria bezala sartzen zaizkigun bezala, edo hizkuntza hegemoniko horietako bentsate, elementu asko gutxienez, danak ere ez gaizkigu iritsiko euria bezala, sartzen zaizkigun bezala, euskal kultura jasotzeko sarritan bila joan bartzara, bila joan bartzara, enteratu inbartzara, bilatu inbarrezu, interesa izan barrezu, ez zaizu etortzen, ez da, zera bat bezala, euria aliko garu bezala, denok entzuten ditugun kantuak, edo irakurtzen ditugun liburuak, ikusten ditugun filmak, edo etortzen zaizkigun pentsamendu lerroak baita ere, ez da. Orduan, zentzu horretan, uste du dela gurea pentsamendu eta kultura bat sistematizazioa falta zaiona. Osea, transmisioa ez da naturala, transmisioa merkatuaren bitartez oso nekez egiten da, transmisioa hezkuntzan, nik esango nuke, nahiko traketx eta gutxi egiten dela, ez dela transmititzen, edo gaizki egiten dela, edo kurrikulunak ez daudela prestatuta, edo ez dakigula, eta orduan da, pixka bat, oztopo karrera bat, ez? Norberaren interesak edo zure inguruko interesak eramaten zaitu, baina etorri etxera apenas etortze zaizun, ez? Gauzarek. Orduan, urjauzi hori esango nuke tartean arroka desente dituela, ez? Eta besteak beste, agian batzuetan hor bukatzen dugu baita ere debateak, eta
eta ez dakit erabat horrela den, baina estatu politikak, ez dakit ez autogobernu mailarekin edo ez horretan ere sartzen, baina estatu politika gabe edo egituratutako transmisio kultural gehi, bestelako sozializazioak, digitalak, merkatua eta bestelakoak sistematik pixka bat albora edo beste leku batean daudenak, baina elkar elikatzen dira modu guztietan. Antolatzen ez den bitartean, zaila da bentsat korronte orokor bezala transmisio hori bermatzean ikuste. Beste gauza bada, egiten dien gauzak han eta hemen edo aleginak, katerratik, jakinetik, mila elkutatik, beste unibertsitate batzuetatik eta mila ekimenetatik. Badago, ez da, baina sistematizatzen zaila. Besteak beste nolabait korriente kontrako zerbait balitz bezala, ez? Delako iruditzen zait. Bai, bat nator, eta adibide bat, ez dakit dakigun, baina aipatu dugun kongresuko bideoak ikusgai daude webguneetan, eta agian gutako batzuek oraindik ez gara enteratu, ezta? Nik hemen jarriko ditut estekak, kongresuko bideoak ikusteko, eta baita ere Jose Azurmendi katedraren webgune berriarena. Oraindik ezurretan dagoena, baina espero dugu bertan elkargune izatea. Iñaki, zerbait gehitu nahi duzu, ezta? Bai, Anton, niri esan diezu, ezta? Bai, horrela. Bale, eski, moztu egin da momentu batean. Esan dakoaren aritik, gauza pare bat erantzi bakarrik, ez? Oraintxe Loreak aipatzen zuenaren aritik, normalizazioaren inguruan, Josek eta beste batzuk esan dako kontu bat da, aspaldi, ez? Herri puskatuak gara, ez? Gandiagak ere bai, ez da? Azken finean, normalizazio hitza erabiltzen dugunean ez da bakarrik hizkuntzaren normalizazioa, hor barruan gramatika eta beste gauzazko duen bezala, ez? Pentsamenduaren normalizazioa ere bada, behar duguna, egitekoa daukaguna, herriaren beraren normalizazioa, ez dakit instituzionalizazioarekin lotuta edo esan daiteke orduan, sentidu batean dena dago egiteko edo daukagu egiteko, ez? Alde horretatik oso zaila da gure hori zer den zehazte horren, zehazten ari garelako modu batean bintzat. Eta bigarren aipamena nahi nuen egin, Xabierrek aipatu den UGT-ren konturekin, ezagutzen nuen eta oso interesgarria da. Hain zuzen horre, eta bai egia da Joseren gai maitenetako bat dela, unibertsaltasuna eta partikulartasuna ezkontzeko modu hori, eta inkluso pertsonak esango nuke ere, nik asko ikasi nuela eta ikasi duela kontu honetan, azken finean Joseren bitartez ere ikasten dugulako partikulartasunari balio unibertsal bat ematen. Unibertsal ez dago aparteko mundu batean. Baizik eta partikulartasun horretan, aurkitu behar dugu eta ulertu behar dugu unibertsaltasuna. Eta nik uste dut lotura hori Joseko oso ondo lantzen duela eta asko ikasi dezakegula hortik. Hori bakarrik komentatu nahi nuen. Beste galderarik, ja ordu bete eman dugu elkarrekin, gaur egun ez da hain erresa elkartzea, bide batez barkamena eskatu nahi dut arazo teknikoengatik, baina etxetik ari naiz. Aprobetxatu dezagon beste galderaren bat. Terraza batera joateko irrikitan zaudete, ez esan. Txatean ere, nahi izan ezkero. Bestela, bai, Iñigo. Ez eskerrik asko erantzunegatik, eman diotore txatearen bila nengoen eta erratu naiz. Iñigo, eukerez banago, Iñigo da filosofia irakaslea eta Agora elkarteko kidea, ezta? Eta lotu nahi dut justu honako honekin. Euskal pentsamenduan nire ustez eta liburuan ikusten dela, ezta? Aipatu duzuen ari hautsi hori, ezta?
oso hauskorra da, oso hauskorra den ekosistema bat da, ezta? Eta horregatik hasieran aipatu dut euskal pentsamendua ezin dugula filosofok bakarrik egin. Behar ditugu idazleak, behar ditugu artistak, behar ditugu aktivistak. Baina justu, hori da ez daukaguna, ezta? Elkargune, euskal pentsamendua biltzen, edo euskaraz egiten den pentsamendua biltzen duen elkargune edo sare egonkor bat. Hori da justu momentu honetan ez daukaguna. Adiz, filosofok baditugu, Agora elkartea, bigarren hezkuntzan lan egiten duzuenok, batez ere. Gero idazleak euskal idazleen elkartean gaude, baina ez dago nolabait sare bat, sareen sare bat, nolabait. Uste dut kulturgintzan hori eztabaidatu izan da, azken aste hauetan, ez dakit, Berrian, Garbine Ubedak, eta euskal kulturgintzan bizirik dagoen gai bat, ezta? Nola antolatu, nola indartu gure azpiegitur eskasa hauek, ezta? Nire ustez, kongresua izan zen prozesu honetan pausu bat, baina espero dezagun ez dela azkena izan. Inigo, zuek Agora elkartean nola ikusi duzue hau? Diozu, elkarguneak bilatzearena. Bai, adibidez, gure fakultatean pentsatu jaialdia hasi gara egiten, ekaitza parte giren eta beste lagun batzuen laguntzaz, eta hori oso pozgarria izan da, ikustea, Agora eta fakultatea, proiektu amankomun batean indarrak batuz, ezta? Hor ere irizpidea batzen, filosofia lotzea beste jakintza gaiekin, orduan, hurbiltzen bigarren hezkuntzako ikaslei tailerrak ematea hurbiltzen zirenak, ziren hori jakintza gai anitzetakoak, eta uste dut zubi horiek eraikitzea oso oparoa dela, pixkat gure burbuiatik ere ateratzen gaituela, eta beste diskurtso batzuk, beste registro batzuk entzuten ditugu. Orduan, horrelakoak gure bultzatzea ondo legoke bat. Hala bedi. Beste galderaren bat edo ekarpen bat? Bestela joango gara ixten, horrelako saioak teknikoki komplikatuak izaten dira eta nekagarriak. Pantailen mundu honek gure arreta xurgatzen duelako, ezta? Azken galderarik ez balego, eskarrak eman nahiko nuke antolatzaileen izenean, batez ere jakineko lagunei, bide honetan konplize izateagatik. Eta Jose Mari, nahi duzu zerbait esan? Erriojatik? Nire euskeraz oso txarra da. Nik ulertzen dut pizka bat, baina zorionak eta eskerrik asko. Zuri, bibazu. Bai. Espero dut honetan euskeraz egiteko. Bai. Eskerrik asko, nik Jose Mari ezagutzen dut, beste sare batean, Euskal Herriko etika klaster bat osatzen ahalegindu garelako, eta nolabait pentsamenduan agian, euskal pentsamenduan horrelako zerbait beharko genuke, ez da? Ez dadin izan
autogintza klaster bakarra, edo, bueno, soziolinguistika klasterra ere badaukagu. Baina gure egoera hauskor honetan indarrak elkartzea ez legoke gaizki, batez ere datozen garaietan, ezta? Krisi hau hasi besterik ez du egin, eta bai gizartean, bai hezkuntzan, disrupzio asko ikusiko ditugulkoan nago. Iñaki, azken hitzak eta bagoaz. Eske esaten dezun denaritik, sentido batean eta, baltasun puntu batekin, baina katedrak funtzio hori beharko dute izan. Bete sare moduko bat, edo pentsamendua bere osotasunean hartzen duen zerbait, eta lehen aipatu laborategi edo aztein moduko zerbait. Claro, ez dakintarrak ere direnak dira, eta ez dakin doraino iritsiko garen, baina, ideia hori da, nola bete zen dira. Hau ez da amaiera, esan dugun bezala hasiera besterik ez da, ziklonen erdi bidean gaude, gaur 8 datorren astean berriro ere kulturaz ariko gara, baina batez ere unibertsitate sisteman, Fernando Broncano eta Antonio Ariñorekin. Eskerrik asko Agusi eta parte hartu duzuen guztioi, entzuten, idazten, elkartzen, eta besterik gabe, hemen utziko dugu gaurko saioa. Bai, agur, eskerrik asko. Ederki ba. Eskerrik asko, denoi. Agur, eskerrik asko denoi, bai. Agur. Beste bat. Aulatza ere, bai. Agur. Agur talde, eskerrik asko denagatik. Apa, Jon, arte. Agur. Irtetzeko, irten nahi duenak, ezkerreko izkinean, goiko ezkerreko izkinean, badago pestaina beltz bat, eta han cerrar sesión, plataforma hau ez dago euskaratuta, sakatuz aterako zarete. Geratu nahi duena, gera dadin, sektak erzela, ez da, sartzea erresagoa ateratzea baino. Bai, horixe da. Hori da digitalizazioaren arazoa eta arriskua, ez da? Hori da, bai. Ja, gauza honi gabe, eta unibertsitatean ari gara justu eztabaidatzen zer egingo dugu gure korreoarekin, ea Microsoftera eraman edo ez, eta... Haupa nere. Oso da nere. Geratu diren batzuk agian irten ezinik kanporatuko ditut. Aritzek ez du junei, Aritz, orain hitz egin, Aritz, orain zure txanda. Zerbait esan nahi du, Aritzek. Bota. Ez kasu nahi. Kaixo, Aritz. Kaixo. Biketz dira. Orain Aritz, Beitu, badakizu zelula komunista, garai horietako zeluletan zer esaten zana, ez da? Autokritika, orain Aritzek autokritika egingo digu. Galdera bat zehatu gordeta utziet. Eskerrak.
Aber, Joseen perspektiba feminista zertan geldituan, historia zehatzeakon. Historia rekuperatze hontan, baina gaizto xamarra iritu zait eta ez dut. Ba nik egitea nik ustuketatxoa eginda neukan, Bagarrikan gero iruditu zaite luzetxo honi joala eta ez naiz hartu hor. Baina bai, esan nahi liburuan izen aurkibidean, oro gar ez da aipatzen diran emakumeen zera bat, ustuketa bat eginda neukan. Eta zeintzu dira esan? Bai, emakumeak liburuan aipatu segurazko gehiago, baina izen aurkibidean sartu ditugu egile edo eragile nagusi direnak, ezta? Eta hor 7 emakume daude. Santxa Otxoa eta 15. mendekoa, 16. mendean Sor Antonia Josefa Santa Clarakoa, gero Sor Joana Inez Gurrutzeko 17. Gero bi erregina daude, horiek eragile bezala. Joana lehenengoa Nafarroakoa eta Margarita Nafarroakoa baita ere, 14 eta 16. mendekoak. Gero 19. mendean iparraldeko folklorista bat, Madame de Villehelio, hori ez izena da, Karrikaburu da bizenez, eta Bizenta Mogel. 19. mendean baita ere. Hoi etxe dira, 500 piko hietatik, atera dian emakumeak. Egia da, Aritz, gai hau justu kongresuan agertu zen, ezta? Bai, alaitzek eman zuen pixka. Bai, zer moduz egon zarete? Ni amorratzen arazo teknikoak direla eta, baina, alaxe da, zuzenekoa. Bueno, niretzat lehenengo aldia horrelako zerbaitetan, eta, bueno, egin gaizkin ez. Arraro xamarra da horrela pantalla baten aurrean hitz egitea, baina, bueno, ez nago ituta. Ondo. Pazientzia pixkat eduki behar da, baina, bueno, hori ez da gaizki etortzen. Jende asko zen baina, ez? Asko. Bai, baina publiko hotza, Aurrekoan 25 lagun, agian artistak edo, baina parte hartu zuten asko. Ez dakit, gure publikoa nahiko, agian liburua ezagutzen ez dutelako, edo... Baina, izen potolo asko zehon, publikoan, zanet? Bai. Irakasle asko eta bestelako ere. Bai, illa 40 lagun Bai. Eta hori, filosofoak ez direnak ere bai, ezta? Baina, Gorka Julio... Josu Larrinaga. Bai, antropologoa. Hain Eskuño ere etorri zaigu, eta hau, badakit bera mugaz beste aldean bizi da, eta ona etortzeko zailtasunekin, eta asko pozten naiz, modu honetan bada ere, elkartu izanaz. Agus Arrieta ere etorri zaigu. Eta zu kanpotik nola... Bai, esan, Lorea. Ez, Aritz, aber noiz etorriko zean. Euskal Herria o Mallorcara, nola etorriko zean? Zazpin, San Ferminik ez da hola, baina honi jo ningo naiz, bazpare. Torri, bazpare. Egin detena da, Konstantzeko unibertsitateako irakurletzan proposamena bota, nerea. Ez dakit noizateakoan, baina... Etxepare... Hor egontzan, Daniel Escribano egontzan hor, katalana, balearetakoa, gurekin da jakinekin da kolaboratu izan du, eta ez dakit ezagutzen duzu, baina hor Konstantzen bertan egontzan, Ara. Bai. Bai, ezagutzen. Arte baldin banauek kaso ingoiot, abertze esaten. Bai. Eta bestelari, Alemanakin ondo, peleatzen? Peleatzen, azken aldin ez, ez dauket kursoik. Suspenditu zan, eta online ariketa batzuk eta bai, baina bestela, baina gutxo. Bueno. Dakitena gutxie praktikatzen, da. Vale, pues ánimo. Pues ondo.
Baina kazetariak ez dira etorri, ez da? Nik kazetari bat ere ez dut somatu. Mirenekin hitz egin dut gaur goizean, eta bioi arraroa iruditu zaigu. Berrian ezera agertu ez izana. Agian bihar kronikaren bat emango dutelakoan, baina inork daki. Auskalo. Bai. Auskalo. Bueno, mila esker berriro ere, eta hau, nola edo hala montatu dugu. Nire galderak gainera hori, patekoak izan dira, kasu batzutan. Baina horrek dio, freskotasuna ere saioari, ez da? Zuek eroso sentitu zarete? Eroso, oso ondo. Bai. Osea, gehiago da teknologiak sortzen dizu hori, sartu irten, ez? Baina, uste baino beto nik ere. Oso ondo. Bueno, orduan urrengo arte. Venga. Egongo bai, Alister. Agur. Bueno. Agur, Aritz. Ni geratuko naiz grabazioa, por cierto, grabazioa pasako dizuegu,